Bueno, eskerrik asko, muchas gracias a las tres. Eskerrik asko hiruroi. Begiratuko diogu orain nazioarteko eremuan jardunbide egokietan guri arreta jartzeko. Para completar este... Kongresua osatzeko kanpora ere begiratu beharra daukago. Horregatik, Europako eta nazioarteko jardunbide egokiei erreparatuko diegu jarraian. Adibidez, EPI koalizioa dugu, nazioarteko erakunde ugarik osatzen dutena eta mundu mailan herrialde eta sektore guztietan ordainsarien berdintasunaren alde jarduten duena. Hemen bertan baina gurekin egongo da Rosalía Vázquez Álvarez, laneren ekonomialari nagusia da, generoari, berdintasunari eta diskriminazioari ezari buruzko gaietan, economista principal de la Organización Internacional del Trabajo. Lanaren nazioarteko erakundeko ekonomista nagusia, generori, berdintasunari eta diskriminaziorik ezari buruzko gaietarako. Rosalía ikerketa sozionomikoen arduraduna da, gobernua egiturazko oztopuei heltzen dieten politiketan aholkularitza emateko. Ez dago hemen aurrez aurre, baina bai online, ala espero bintzat. Sí, hola, buenos días. Kaixo, haitzen diazue? Bai, haitzen dizugu, Rosalía, aurrera. Eskerrik asko. Oiteren izenean biltzarnetara gonbidatzeagatik. Orain nire aurkezpena jarriko dizuet. Pantaila ikusten baldin baduzue. 10 bate orrialde ditu aurkezpen honek. Lehenbizi nazioarteko datu batzuk emango dizkizuet. Testu inguru askaintzeko. Eta gero epiki buruz hitz egingo dugu, nazioarteko koalizio bata soldata berdintasunerako. Beraz, hasi egingo naiz. Nire narratiba nondik norakoa izango den, hasteko duela gutxiko estimazio batzuk egingo ditugu, soldata arrakalari buruzkoak G20ko testu inguruan, Espainiako datu batzuekin. Gero, ze arrazoi dauden soldata arrakalaren atzean, ze nolako esku hartze eta politikak lagundu dezaketen horretan, gero ze adibide dauden, zenbait herrialdetan egiten ari direnak, eta gero EPIK koalizioa aurkeztuko dizuet, jatorria, helburua, kideak eta amaitzeko bideo bat ere jarri nahi dizuet. Hobeto uler dezazuen zer den gure koalizioa. Bai. Hasteko datu batzuk eman nahi ditut. Hemen daukazue, soldata arrakala. Hemen datu gordinak dauzkagu, hileko datu gordinak. Eta estimazioak dira, esan bezala. Hor, 2006, 2004 eta 2023 tarte horietako arrakala alderatzen ditugu. Zer ikusten dugu? Arrakala hori 120 inguruan dagoela, pixka bate jaitsi da Espainiaren kasuan adibidez, 2006an, 16an zegoen 1,6an, eta orain 14ra jaitsi da, arrakala hori, baina oroar herrialde gehienetan nahiko altua da arrakala hori, naiz eta asko egin den aurrera, genero berdintasunaren arloan, besteak beste arlo publikoan, soldaten ezberdintasuna nahiko handia da gizonen eta emakumeen artean. 17an dago Euskadiren datua, Europako datutik oso gertu dago, G20 aurreratuaren datutik, beraz, egoera nahiko antzekoa da, diru sarrera altua dauzkaten herrialde horietan. Gero, diru sarrera baxuko eta ertaineko herrialdetan zer ikusten dugu? Bi kontu denboran zehar mantendu direnak.
Hasteko soldatadun emakumeak beko aldean gain ordezkatuta daude. Hemen emakumeen banaketa da, perfil baxuenetik altuenera, 4 perfil dauzkagu hemen, baina kasu guztietan emakumeen portzentaia banaketa horretan beko aldetik beti altuena da. Beraz, ikusten dugu, oraindik ere, emakumeak gehiegi agertzen direla banaketaren beko tarte horretan. Gero soldata arrakala ikusten dugu puntutxu horiek islatzen dutena. Diru sarrera baxu ertain edo ertain altuen kasuan, soldata arrakala handiago izaten dela beko aldeetan, baina diru sarrera handia dituzten horien artean, soldata arrakala baxuagoa da banaketaren beko aldean. Zergatik gertatzen da hori? Diru sarrera handiko herrialdeetan, soldata politikak, gutxieneko soldatak eta konbenio kolektiboak, hitzarmen kolektiboek eragin garrantzitsua daukate soldata arrakala jeisteari dagokionez. Alegia, soldata politikek funtzionatzen dutenean, soldata arrakala baxuagoa izaten da, txikiagoa izaten da. Beraz, zeintzuk dira soldata arrakala mantentzea azaltzen duten faktoreak. Bueno, hau da metatze historiko bat, 3 zatitan banatu daitekeena. Lan merkatuan sartu aurretik arrakala horiek definitzen dira, estereotipo batzu ditugulako, heziketa arloan neskatoak eta gazteak lan mundu ikusteari dagokionez, gizonekin alderatuta. Eta gero espektatiba sozialak ere hor daude. Emakumearen inguruko espektatiba sozial bat dago, aurrak izango ditu, kontziliatzeko beharra izango du. Eta espektatiba horiek ere ekartzen dute lan munduan sartzen denean aukera berak ez izatea soldata egoki bat edukitzeko edo gizonen parekoa izateko. Baina behin lan esparruan sartuta, hor espektatiba batzu daude emakumei buruz eta haien errendimenduari buruz. Zergatik ziklo reproduktibo bat izango dutelako, gero amatasunak eragindako arrakala ere hor dago, eta ziklo reproduktiboan sartu ahala badakigu emakumek soldata masa galdetuko dutela, gero lan malguen beharra, kontziliazioa asko nabarmenagoa dela delako emakumeen kasua, eta gero, soldata baxuko lanbideetan emakume askoz gehiago daudelako, ez? Behar bada emakumea saiatuko da arlo publikoan sartzen malgutasun gehiago izango duelako. Gero, informaltasunak ere oso modu nabarmenean zerikusia du soldata arrakalan. Eta hori ez da kasua Espainiaren edo Euskadiren kasuan, baina egia da oraingoz plataformek, teknologia berriek eta bar, zenbait lan sustatzen ari direla, eragin negatibo izango dutena emakumen soldatetan. Ze informalitate edo informaltasun modu berriak ekartzen ari dira. Eta azterlan horiek egiten ari gara baita ere, OIT-ren barruan. Saiatzen gara adierazten, edo arrakala berri horiek izten ez balin baditugu, teknologia berrik ekartzen dituztenak, orain arte irabazi dugun hori gal daitekeela soldata berdintasuni dagokionez. Eta gero 55 urtetik aurrera, 55-60 urtetik aurrera, hor soldata arrakala gora egiten du, ze baliteke emakumeak lehenago hartzea
erretiroa etxekoa zaintzeko, adinekoak, senarrak eta bar. Baina egia da baita ere, 55-60 urteko adinoietan, lanik ez daukaten emakumeek aukera gutxiago daukaten lan bat lortzeko, gizonek baino heziketa, prestakuntza, adina eta berak izan da ere. Beraz, hau guztia metatu egiten da eta azkenean genero arrakala bat sortzen da pentsioetan. Ez kontributiboan ere gertatu daiteke arrakala hori. Hor dituzue beraz zergatik guztiak, historikoak direnak eta metatzen direnak. Eta zenolako esku hartze edo politika izan litezke hemen gomendagarriak. Lan merkatuan gaudenean kontuan hartzen ditugu politikak, baina kontuan izan behar ditugu soldata arrakala definitzen duten zergati hoiek. Lan merkatura sartu aurretik ere bai, horre genero alborapenak kanpora utzi behar dira, eta STEM arloak sustatu behar dira nesken artean. Aipatu behar dira baita ere oso feministatuta dauden beste ofizioiek mutilen artean, adibidez, zaintza kontuetan, gazte mutilen artera eraman behar dira, arlo zientifikoa nesken artean, baina biak dira garrantzitsuak. Lehen aipatu ditugun STEM horiek sustatzea ezinbestekoa da lan merkatua berdinzala izateko. Eta ja, behin lan merkatuan gaudela, garrantzitsua da, politika batzuk abian jartzea soldata arrakala murriztuko duten enpresetan, berdintasuna sustatuko dutenak, adibidez zaintza arloan, gutxieneko soldata bezalako beste tresnak, zuzeneko bazterkeria ere hori desagerraraztea, eta soldata bera sustatzea, lan berarentzat, printzipio hori sustatzea. Baina bestelako tresnetaren inbertitu behar da, soldata berdintasuna lortze aldera, eta horretaz aurrera goitza ingo du. Zenolako politikak dira beharrezkoak beraz, adibidez, enpresa edo entitate mailan, elkarrizketak, generorik gabe egiteak kurrikulumetan, edo alborapenik gabeko funtzioak aipatzea, adibidez, sukaldariak, sukaldari deitzen zaio emakumeari, baina chef deitzen zaio gizonari. Tira, hor alborapen bat dago, balio bera izan behar du, baina sexu alborapena dago. Edo emakumearen parte hartzea areagotzea maskulinizatzea dauden sektoretan eta alderantziz ere bai. Eta gero espazio gehiago, leku gehiago matea posizio ejekutiboetan. Hori guztia egin dezakete enpresek soldata arrakala murrizteko. Kontziliaziorako politikako oso garrantzitsua dira berdintasunerako, Espainian egiten ari den aitatasun eta amatasun baimenak adibidez, edo guraso baimenak maila berean emango zaiena emakumei eta gizonei, zaintzan ere inbertitzea, ez bakarrik seme-alabentzat, baita beharrak dituzten beste batzuei begira ere, eta gero politika aktiboak emakumeak lanera itzul daitezen ama izan ondoren. Gero, bestelako politika lirateke, lan berarengatik soldata bera jasotzea, ezta? Soldata gardentasun legeak, edo ikuskaritza, lan ikuskaritza, eta hor enpresei begirako pizgarriak ere bai, funtzioen ebaluazioa, enpresa barruan, ziurtatzeko,
balio bera duten lanek soldata bera izan dezaten, modu kuantitatiboan ari naiz, zenbait faktore ebalatu beharko dira, adibidez, zenbateraino den beharrezkoa, lan fisikoa edo mentala lan jakin bat egiteko, edo funtzioen barruko ardura, erantzukizuna, adibidez erizain batek izan dezakeena, eta mantenimendu teknikariak izan dezakena, eta behar bada lehenbizikoaren kasuan soldata baxuagoa izango da. Gero lan baldintzak, jada aipatu direnak, kanpoan lan egiten baldin baduzu, gehiago irabaziko duzu behar bada, eta aldiz baldintzak oso antzekoak izan daitezke, kanpoan egon, naiz barruan egon. Eta nola ez, gaitasuna, behar den prestakuntza lan jakin bat egiteko. Faktore guztiak ebalatu daitezke modu kuantitatiboan, ebaluazio objektibo batera iristeko, kontuan izan gabe norrari den funtzio hori betetzen, ze genero daukan pertsona horrek. Eta beraz lanak ezberdin du egin behar dira, edo konparatu alderatu egin behar dira, berdintasun horretara iristeko. Garrantzitsua da baita ere, auditoriak egitea, pizgarriak eta enpresetan adibidez, soldata ekitatea dagoen enpresa horietan, adibidez sarbide zuzenagoa egin dezakete zenbait laguntzaren artean. Gero instituzionalizazioa, monitorizazioa eta ebaluazioa. Diagnosi bat beharko dugu ikusteko edo jakiteko zergatik daukagun arrakala bat, sektorean, enpresan, herrialdean eta bar. Helburu bat izan beharko dugu, epe luzekoa eta hor fase batzuk zehaztu beharko dira. Ebaluazio empiriko bat egin beharko da, datu objektiboak erabiliz eta ebaluazio hori mantendu egin beharko dugu denboran, informazio kanpainak eginez gainera, jendeak uler dezan zergatik den garrantzitsua arrakala istea. Eta gero soldata politika dauzkagu. Garrantzitsuena dudarik gabe izango litzateke gutxieneko soldata, ze emakume asko dago soldata banaketan, baita etxean lan egiten dutenak ere. Gero, hitzarmen kolektiboak ere garrantzitsua dira, eragin handia baitute ez taularen beko aldean, baizik eta erdi mailakoetan. Eta hor, zenbait faktore kontuan hartu beharko dira, garrantzitsuak baitira, ekitate batera iristeko, berdintasun batera iristeko emakumeen eta gizonen arteko soldatetan. Ez daukate zertan zuzeneko soldata politikak izan. Eta gero dago erantzukizun sozial korporatiboa. Ze banaketaren taula horretan faktore batzuei aurre egin dezaketen bakarrak enpresak dira. Hori guztia esan ondoren, zergatik da garrantzitsua soldata arrakala istea? Hasteko, justizia sozialeko kontu bat da, baina alde ekonomikotik ere erreparatu behar zaio. Emakumeen parte hartzea areagotzen dugulako lan arloan, hori garrantzitsua da. Ikusten baitugu, gero eta demografikoki gero eta gutxiago garela, egia da baita ere, emakumeak beti banaketaren beko aldean daudela, errenta baxukoak, eta, hoien soldatak igotzen baldin badu ditugu, etxe hoien errenta ere igoko da. Desberdinkeria bera egingo luke, ez bakarrik soldatarekikoa baita ere etxeen errentei daukionez, gero pobretuta dauden familia gutxiago egongo lirateke,
eskaera agregatu handiago egongo litzateke. Diru sarrerak handitzen direnean, osasunean eta hezkuntzan gehiago inbertituko dute, eta hori ona da. Eta gero kotizazioa, gizarte segurantzarekiko kotizazioa. Hori handiago izaten da emakumeen kasuan, eta hori frogatuta dago munduko edozein herrialdetan. Orain, hitz egin dezagun hitzarmen kolektiboez eta soldata berdintasunari buruz. Argi dago, hitzarmen kolektiboek lan baldintzak ezartzen dituztela, soldatari dagokionez, denborei dagokionez, malgutasuna, promozioa enpresetan, faktore, kontzeptu hoietan alborapen bat sor daiteke eta hor lan egiten dute hitzarmen kolektiboak. Orduan, egin behar duguna da neutral izatea generoarekiko, generoaren betaurrekoa jarrita, zeharkakotasunez, osagai guztietan, argi dago hortik lortuko da soldata arrakala murriztea enpresen baitan eta gizartean oro har. Beraz, hitzarmen kolektiboa tresna nagusietako bat da eragile sozial guztiak inplikatzeko. Ekintza eraginkorrak abian jartzeko. Hauek dira tipikoenak hitzarmen kolektiboan. Berdintasuna ordezkaritzan. Zertarako sentibilitate guztiak ordezkatuta egon daitezen, hitzarmen horiek sortzerakoan, hortik etorriko baita soldata ekitatiboago bat. Beti genero ikuspegia sartzea, adibidez ordutegietan, malgutasun bat egon behar du hor kontziliazioak gizonentzat eta emakumentzat balio dezan enpresa barruan. Funtzioen sailkapen bat egin beharko da, objektiboa eta alborapenik gabekoa. Eta promozio politikak ere bai kontuan izango dituztenak emakumeen eta gizonen kontziliazio beharrak. Gardentasuna oso garrantzitsua izango da, soldata eskala, adibidez, gero eragile sozialen kapazitazioa prestakuntza ziurtatu beharko da. Zenbaitetan hitzarmen negoziatzen ari diren hoiek, zenbaitetan ez dut ulertzen zergatik dagoen soldata arrakala. Ez da oso ondo ulertzen zertan dagoen lan berdinagatik soldata bera jasotzea. Hortarako prestatu egin behar dira eragile sozialak, hitzarmen kolektiboetan eta negoziazio kolektiboetan diharduten hoiengan behar bezala prestatuta egon daitezen. Eta gero, indarrean dauden legeriara lotzea hitzarmenetako atal ezberdinak. Adibidez, lanak ebaluazioa, ehun konbenioaren barruan adibidez, eta honen guztiaren adibide batzuk daude. Badira zenbait tresna erabil daitezkenak, hitzarmen kolektiboak enpresen bidez egiten diren kasuetan, ebaluazio beraiek egin dezaten soldata arrakalaren inguruan. Adibidez, Suizaren kasuan, 2019tik aurrera, agintaritza federalak abian jarri zuen online tresna bat, eta horren bidez, enprese beraiek autoebaluazio bat egin dezakete, soldata arrakala, beraien enpresa barruan baita txikiak baldin badira ere,
tresna bat dago, 50 langiletik berakoentzat, eta beste bat hortik gorakoentzat. Eta promozio oso aktibo bat egin da, informazio asko egin da, maila publikoan, enpresek modu autonomoan eta anonimoan, webgune horretara jo dezaten, eta denbora gutxian ebaluazio hori egin dezaten, ez dituzte orduak eta egunak behar bada bizpahiru ordutan egin dezakete, beharrezkoa diren datu guztiak txertatzeko, eta diagnosi bat egiteko beraien enpresa barruko soldata arrakalari dagokionez. Diagnosi horrekin zerbait egin dezakete edo ez, adibidez, arlo publikora sarbidea nahi baldin badute, ziurtatu behar dute edo frogatu behar dute tresna hori erabili dutela, soldata arrakala nahiko baxua daukatela, 5% berakoa, eta hortik aurrera inbertsio publikoetara sartu nahi dute. Horrek informazio bat ematen die enpresei jakiteko soldata arrakala baduten ala ez. Gero, Belgikaren kasuan adibidez, 2018tik aurrera osasun arloan soldata eskala bat daukate eta funtzio guztiak hartzen dira kontuan sektore barruan. Beraz, soldata guztiak, langile guztien soldatak ezarrita daude OIT-ren 100. konbenioaren arabera. Portugalgo kasua oso antzekoa da, oinatakoen sektorean, hor ere egituratu egin dira soldata guztiak kontuan izan da ze balio daukan lanaren funtzioak, eta hori soldatekin parekatuta produktibotatearen baitan, eta 2017tik aurrera horrek 5,3ko igoera ekarri du urtebeteko epean. Soldatari daukinez. Beraz, sektorea oso feministatuta dago, baina soldatak egituratzea balioaren ebaluazio horretatik soldata arrakala murriztu egin du, nabarmen murriztu du. Italian ere gauza bera gertatu zen, 2018tik aurrera bankuen arloan, hor argi adierazten da, enpresa bakoitza komite bat sortu behar dula ordezkariekin eta enpresa buruekin. Evidentziak ekarriko dituztenak soldata arrakalaren inguruan. Beraz, bankuen arloan dagoen edozein enpresak komite bat eduki behar du, batzorde bat eduki behar du, horretara jarriko dena. Bertan, langileak eta enpresa buruak ordezkatuta egongo dira, eta txostenak prestatuko dituzte soldata arrakalari buruzkoak. Gauza bera gertatzen da, Txilen 16 sindikatu, 2022an elkartu ziren proiektu jakin bat abian jartzeko soldata arrakala ikusteko, aztertzeko. Es que una estrategia integral para cerrar la brecha salarial de género. Soldata arrakala izteko estrategia bat da, hainbat ekimen politiko eta sindikal hartzea. Genero arrakala elementu guztiz komplexua da, historikoki metagarria eta implikazio handia behar da eragile sozialen aldetik eta gobernuen aldetik. Hau da, esparru legal bat behar da, gardentasuna bermatzeko enpresetan. Enpresetan lan egiten duen pertsona orok, eskubide du jakiteko ze jasotzen duten gainerako langileek bere enpresan balorazio berbera dutenean, egiten duten funtzioaren arabera. Soldata lege berdintasunak, sektorekako esparruan, maila nazionalean, legeak eta bitartekoak gutxieneko soldata eraginkor bat lortzeko. Hau da, bete egingo dena. Eta egokiat herrialdearen arabera. Hitzarmen kolektiboa, integralak, genero ikuspegia dutenak eta kontziliazioa bideratzen dutenak. Kontrola eta ebaluazio empiriko erregularra behar da. Laneko ikuskaritza sendoa, sistema judizial espezializatua, batuetan sistema judizialak ez daude bideratuta genero ikuspegira. Eta hori guztiz beharrezkoa da, legeen multzoak, soldata arrakala, genero soldata arrakala murrizteko.
nazioarteko ekimenek ere funtsezko eginkizuna dute soldata arrakalaren inguruan. Europaren kasuan, 2023ko zuzent arauak, soldata gardentasunaren inguruan, 2027 aurrera indarrean egongo dena, bi alderdi garrantzitsu xamar ditu arrakala hausteko. Enplegatzaileentzako probisioak eta baita ere langileentzako. Enplegatzaileentzat behartu egiten ditu soldata transferentzia egitera, hau da, aginduz informazioa eman behar dute soldaten inguruan, funtzio bera duten langilei dagokienez. Ez da galdetu bihar iraganeko soldatei buruz elkarrizketa bat dagoenean, etorkizuneko sustapen helburuak ezartzea, 100 langiletik gora beharrezkoa izango da auditoretzak egitea lan zuzenbidean eta langileek eskubidea dute informazioa jasotzeko eskatu egiten badute. Hau da, informatua izateko eskubidea dutelako, sindikatuen bitartez berbezalako informazioa izateko jakiteko non dagoen bere soldata eskalaren barruan. Baina langile batek informazioa eskatzen balin badu, susmatzen balin badu, arrakala bat dagoela beste langile bati dagokionez maila berarekin, langile honek eskubidea du informazio hori jasotzeko. Elkarrezketa soziala, soldata eskalak eztabaidatzeko eta gardentasuna etorkizunari begira. Oitek markatu egiten du ze hitzarmen dauden Europa barruan. Eta batzuek lotuta daude soldata arrakalarekin. Hitzarmen garrantzitsuena 100 zenbakia da. Balio bereko lanpostuengatik soldata bera eskatzen duena, 77an sinatu zuena Espainiak eta berretxe egin duenak, hau da, diskriminaziorik ez egoteko enpleguan eta okupazioan Espainiak 77an berretxe zuena, baita ere langileen eskubidea, familia erantzukizunak dituenak, 56 hitzarmena, 85 berretxe zuen Espainiak, amatasuna babesteko hitzarmena Espainiak berretxi ez duena, etxeko langileen hitzarmena 23an berretxi duena, eta etxeko langileak beste edozen langilearekin parekatzen duena herrialderen barruan, 180 hitzarmena, laneko jazarpenaren kontrakoa, Espainiak berretxi zuen 2022an. Hau garrantzitsua da, herrialde askotan, jazarpena dagoenean emakumeren kontra, hau da, garraio publikoan joan ezin dutenak lanera, adibidez, oso lotuta dago soldata arrakalarekin lan merkatuaren barruan. 87 hitzarmena ere lotuta dago soldata arrakalarekin, hau da, hitzarmen kolektiboa izateko eskubidea Espainiak 77an berretsi zuena, eta 131 hitzarmena gutxieneko soldata ezartzeko 71an berretsi zuena Espainiak. Hitzarmen multzo honek denak modu zuzenean badute inpaktua soldata arrakalan, berresten direnean eta beste hitzarmenak modu zeharkakoan badute inpaktua ere. Orain, 100 hitzarmena balio bereko lanagatik duen hitzarmen kolektiboak EPIKek adierazten du berdintasuna lortzeko. EPIK Equal Paying International Coalition eta espainieraz koalizioa da berdintasunerako eta 100 hitzarmena bultzatzeko sortu zen, naiz eta 100 hitzarmena gehien berretxetako hitzarmena da herrialde guztien artetik, baina 1950tik daramagu hitzarmen honekin, baina oso elkar ulertze handia txikia dago, hau da, zer da balio bereko lanagatiko soldata bera. Hori oso zaila da ezartzen, denek ulertzen dute, lan bera egiten duten emakumeek eta gizonei ordaindu behar zaiela, baina lan baten balioa ez da horren ondo ulertzen. Beraz, koalizio hau sortu zen 100 hitzarmena bultzatzeko. Oitek sortu zuen, eta elkak ere bai. Eta erakunde horiek sortu zuten beraz hitzarmena, baina gaur egun ez dute EPIK bultzatzen. Hau da, helburua da
lan mundu berdin eta inklusiboa lortzea, non gizonek eta emakumeek berdin irabaziko duten lan bereko lan egiten dutenean sektore guztietan. OIT-ren hitzarmena oinarritzen da, 1950koa. Hitzarmena berez laneko eskubidearen hitzarmenen barruan dago. Zu OIT-ren kide baldin bazara, munduko ia herrialde guztiak dira kide, naiz eta ez berretsi, behartuta zaude hitzarmen hauek betetzera. Eta hitzarmen hauek barne hartzen dute aur lana, gainera elkarrizketa sozialerako eskubidea, eta bar. Eta horietako hitzarmen bat da hitzarmen hau. Eta da bat, hau da diskriminaziorik eza, eta ordain berbera lanberagatik. EPIK NB 121ko hitzarmenekin bat egiten du, garapen jasangarriko helburuekin bat eginez, eta gobernuak eta eragile sozialak tartean sartzen ditu, ahaleginak egin daitezen, eta soluzio ukigarriak sortzeko. Ze jarduera egiten ditu EPIKek? Nazioartean eta nazioa mailean neurriak hartzeko berdintasunaren alde soldatan gizon eta emakumeen artean. Eta baita ere laguntza teknikoa ematen du tresnak berrikusteko eta soldata berdintasuna bultzatzeko, adibidez. Egon diteke herrialde bat, tresna bat garatu duena Suitza, adibidez. Enpresek autoebaluazioa egin dezaten soldata arrakalaren inguruan. Beraz, herrialdeak OIT-a etortzen da, EPIKera, eta eskatzen digute teknikoki ebaluatzeko, ea tresna sendoa den, ea benetan helburuak lortzen dituen, identifikatzeko lan funtzio bat zer den, eta ea benetan identifikatzen den haustura enpresen barruan. Guk ebaluatzen dugu tresna modu teknikoan, eta esaten diogu non dagoen tresna gaizki eta non konpondu beharko litzateke. Gainera, ikerketa empirikoa ere egiten dugu, ebaluatu izateko ze puntutaraino abian jarri diren politikek inpaktua izan duten. Beraz, inpaktu ebaluazioa egiten dugu, lan ekonometriko handi egiten dugu, herrialdek ematen dizkiguten datuekin ebaluazioa egin ahal izateko. Adibidez, herrialde batean politika aldaketak egun baldin badira, saiatzen gara mikrodatuak erabiltzen behin-behinean politika horren ebaluazioa egiteko, ea inpaktua izan duen, eta inpakturik izan ez badu, aztertzen dugu zergatik ez duen izan. Saiatzen gara herrialderen diagnostikoa egiten, ebaluazioa beto egiteko, eta modu objektiboan egiteko, eta beraz, politikak errebisatu ahal izateko, genero berdintasunaren alde, eta ibilbide positiboagoa izan dezan. Eta, EPIKen funtzio nagusietako bat, da, espazioak sortzea non EPIKeko kideak esperientziak partekatzen dituzten, jakinduria, baita ere politiken ebaluazioa, horrela estatukideen artean, EPIKeko kideak eta erakunde pribatuek ere, sektore pribatua ere ordezkatua baitago, biek uler dezaten zerk funtzionatzen duen, zerk ez eta nola segi aurrera soldata arrakala desagerrarazteko. Hemen, azaltzen da, zeintzuk izan diren kideak 2017-tik, 77 herrialde dira kide, koalizioan, Alemania, Australia, Brasil, Espainia ere tartean dago, Turkia, Panama, Peru, Portugal, eta bar. Eta gainera, Espazioko Europako Agentzia, unibertsitate asko ere kide dira, Europako unibertsitateak, Australiakoak, Amerika Latinotik ere badaude, langile kongresuak eta enplegatzaile elkarteak, enplegatzaileen nazioarteko elkartea, edo Irlandako enplegatzaile elkartea, Europako batzordea ere kide da, baina ere baditugu sektore pribatukoak, Danone, Novartis, Ikea, eta bar, enpresa hauek baldin badituzte, tresnak beraiek diseinatzen dituztenak soldata arrakala detektatzeko enpresa barruan, eskadi ezagukete tresna hori ebaluatzeko
guraldeke jakiteko behar bezalako indarra ote duen arrakala hori identifikatzeko. Hau, esan ondoren, ikusiko dut orain ea posible den, kenduko dut aurkezpena, eta saiatuko naiz, bigarren aurkezpen bat sartzen, uste dut, ea posible den, ez? Bideo bat jarri nahi dut, ea posible den, aurkezpen hau geldituko dut, eta... Vale, aquí. Vale. A ver si... Vale, son solo 2 minutos. 2 minututxo besterik ez dira, baina epika geratu baita nola funtzionatzen duen epikek. Bueno, bideo bat aurkeztu nahi du, baina ikusten dut ez dela posible, ezak ez gertatzen den, normalean funtzionatzen du. Bueno, egon lasai, oso argi geratu baita nola funtzionatzen duen epikek, eta baita ere lanaren nazioarteko organizazioak ere nola funtzionatzen duen. Eskerrik asko zure aurkezpenagatik, txalo bero bat berarentzat. Jarraian, Enrika von Platen islaria dugu. Bera Fair Pay Innovation Laben CEOa izan ez ezik, Universal Fair Play Checken sortzailea da ere. Esta experta ekonomista Ekonomialari aditu hau, Fair Pay Innovation Labeko CEOa da. Irabazi asmorik gabeko sozietate anonimo hori, enpresei eta erakundei soldata berdintasunaren aplikazio praktikoa laguntzera bideratuta dago. Eta Universal Fair Pay Checken sortzaile gisa, soldata justuen ordainketaren arloan dagoen berme marka bakarrarekin ziurtatzen ditu enpresak. Enrika aurrera. Bueno, muchísimas gracias. Eskerrik asko. Nire papertxoarekin hasi aurretik, hortxo batzuk hartu ditut azken 2 minutuan, eta, egia esan oso nekatuta nago, eta utzingo dut alde batera. Eta 1951ean CEOa Espainian zer gertatzen da horrekin. Hau ezin da, ez da posible. Hau da, hain erresa da kontua, hau da, nik nahi balin badut soldata justu bat izan inork ez dit eragotzi behar. Nire erabakia da. Nik beste pertsona batzuei ordaintzen badiet, nik erabakitzen dut zer ordaintzen diet. Eta horrek balio du enpresa buru guztientzat. Beraz ez dut ulertzen arazoa non dagoen. Arratzalde on denoi. Es un honor. Hore bada gaur hemen egotea Bilbon. Soldata arrakalaren buruzko nazioarteko 6. kongresuan. Hau da, soldata berdintasunaren nazioarteko egunaren egun bat lehenago. Hau da, nik nire barruan dut aspaldidanik 2008tik aurrera. Eta gogoratzen naiz, asko gogoratzen naiz egun hartaz. Une honek gogoratzen digu ordainketa berdintasuna ez dela bakarrik helburua, baizik eta bide badela eta ausardia behar duela eta askatzen duela eta lankidetza ere bai. Nik nahi balin badut soldata justu bat ordaindu egin ingo dut, zer gertatzen da bestela. Gaur hitz egin nahi dizuet nola egin dezakegun aurrera politikatik, administrazio publikotik, soldata berdintasuna benetako errealitate bat izan dadin enpresetan. Eta batez ere partekatu nahi dut nola aipatu den ziurtagiria YouTubeen badago bideo bat, gonbidatzen zaituztet ikustera, nola ziurtagiri hori izan daiteken jardunbide egokia eta akulu bat aldaketa hau bultzatzeko beste 250 urte zain ez egoteko. Hau da erdiarora ez itzultzeko, gaur goizean kontatu diguten bezala, ematen zuen hobea zela, garaiura. Ni Enrika von Platen dut izena, eta soldata justuaren aldeko kanpaina egiten du 2008tik. Nire itzaldian esango dudan bezala,
emakumeak eta dirua elkartuta doaz. Eta benetan, tamalgarria da, baieztapen honek askotan harridura eragiten duela, eta ez, emakumea eta dirua nola gondetezke elkartuta. Ez. Aldaketa premiazkoa behar dugu kontzientziatan, hemen goian ez da legea da buruan daukaguna. Aldaketa bat, eta nik W-bikoitzaren barruan aurrera eramana izan dudana. 2010-tik 2016 mundu osoan zabaldu dut. Hogeian nazioarteko egun gisa ezarri zena. Eta, noski, soldata berdintasunaren alde nago. Eta borrokan nabil nire bizitzan lortu ala izateko, eta ez ditut 200 urte beteko, beraz, zerbait egin behar da. Ni 1971an jaio nintzen, garai hartan, Suitzar emakumeak hasi ziren botoa ematen. Beraz, 2017ko udan FLPIa sortu nuen. Soldata justuren aldeko laborategia helburutzat ditu enpresak. Sozietate limitate bada irabazia asmorik gabea, eta helburu gisa du soldata justua lortzea persona guztientzat. Batez ere enpresetan. Kanpaina asko egin ditut, eta batez ere enpresekin lan egin dut nire ibilbideak eraman hau, kontzientziazioa egitea, kanpaina bidez, eta bete ere soluzioak bilatzera. Hau da, azterketa zehatza egin dut soldaten inguruan, eta ez da zaila hori egitea. Hau da, estrategia bat bultzatzea, soldata ekitatea bultzatzeko mundu guztuaren zat. Erronka, bada, denok ezagutzen dugu zein den arazoa. Ez dizuet azalduko zertan den, denok ezagutzen dugu. Denok bizi dugu, borrokatzen dugu. Baina akuilatu dezagun gure burua gehiago. Gaur egun daramagun egunaren ondoren, gainera. Emakumeek ikasten dute, prestatzen dira, espezializatzen dira, emakumeek lan egiten dute, zuzentzen dute, liderrak dira, bere familiak zaintzen dituzte, eta gainera politika ere egiten dute. Batzuk urte askoan gainera, eta Alemanian aurrek, handik natorni, ez dira konturatu, hau da, aurrek ere izan bai daitezke, kantziller federalak Angela Merkel izan zen bezala 6 urtean. Bilakara zoragarria egon da. Emakumeak ez dira sekula la merkatuan sartu, hain ondo prestatuta gaur bezala. Borrokatu egin dugu, aurrera egin dugu, azken hamarkadatan, mundu osoan. Baina oraindik ere, egin beharko bidea oso luzea da. Baina ez du oso luzea izan behar. Pandemia iritsi zen. Atzera eraman gaitu, atzera egitera, hainbat arlotan. Baina nik aurrerapenean oinarritu nahi dut, aurrerapen positiboetan. COVID-19 alderdi positiboena izan da, gauza asko gertatzea telelanean. Lehen pentsazina zena, gaur egun normala da. Eta bada gauza bat aldatu ez dena. Emakume gizonek baino gutxiago irabazten dute mundu osoan. Soltarrakala hitza termino askotan entzun dugu gaur. Arrezagun azken datua, 20% da gutxi gora bera arrakala hori. Beti izan da horrela, gu gara Venusekoak eta beraiek Martekoak. Ez dakit, hori horrela da. Ez da agarrabio hutsa emakumeen kontra. Inpaktua handia du baita ere beren diru zorroan, beren ahalduntzean, beren independentzian eta askatasunean. Badakigu soldatarrakala ez dela bere kabuz itxiko. Badakigu legeek eta Europako zuzentarauak beharrezkoak direla, baina ez dira nahikoak. Benetako aldaketa gertatzen da, gardentasuna eta ektitatea enpresa kultura bihurtzen denean eta politika publikoa. Eta nik modu justuan ordaindu nahi dudanean. Europako gardentasun zuzentarauak aldez aurreko bat eta geroagoko bat markatzen dut, baina eraldaketa benetakoa gertatzen da gardentasuna kultura bihurtzen denean eta soldata justua da estandarra. Islandiak erakutsi zigun legea dela printzipioa. Baina kultura da bidea, soldata arrakala itxiko da enpresa handiak eta txikiak osartzen direnean osatak izaten. Eta partekatzen dutenean bidea eta hitz egiten dutenean. Horregatik bultatzen dugu gardentasuna eta ausardia. Soldata gardentasuna ez da bakarrik bete behar legal bat, baizik eta aukera bada aldaketa lideratzeko. Enpresak osartzen direnean
partekatzera, galdetzera, orduan dinamika berri bat sortzen da. Aurrera bide kolektiboa. Eta zuzendaritza arlotan ikusten dugu nola neurri guztietako enpresak elkartzen diren bere aurrerapenei buruz hitz egiteko, multinazionala handia, familia arteko aholkularitza txikiak, hori egiten dute. Erronkei buruz hitz egin, aurrera egin ahal izateko. Gero kontatuko dizuet, xeago zer den mingarriena zirkuloietan hitz egiten denean, eta zein kasutan behar diren erantzunak. Gardentasunak ez du esan nahi denok gure nominak hemen edo zintokitan zintzilikatu behar dugunek. Hau da, bermatu behar dugu denok arau berak jarraitzen dituztela eta denok ezagutzen dituztela gainera. Hau da, joko garbia da, futbolean bezala. Atzo ez nuen oso garbi ikusi, baina tira. Beti esaten dut, fair playa dela, bakarrik. Baina gardentasunak ere esan nahi du diruaz hitz egin behar dela. Gure bizitza pribatuaz, gure bikote harremana hitz egin behar degula, familia bat sortzen dugunean, lagun batekin garagardo bat hartzen dugunean lanaren ondoren, edo norabide egokia lortu nahi dugunean elkarrizketa batean. Hau da, zeri buruz hizketan ari garenean, benetan erabaki dezakegu, ea beharrezkoa den jardutea edo ez. Zein izan daiteke konponbidea? Edo aldaketaren motorra? Non sartzen da gure ziurtagiria? Ez da zigilu bat besterik gabe eta azken xede bat, baizik eta etengabeko hobekuntza. Ispilu garbi bat enpresentzat eta erakundentzat. Gure paychecka hobekuntza jarduera egokiak biltzen ditu. Pixka bat hartzen dugu Britaniar gardentasunetik, Suitzar preziziotik eta Islandiako ausarditik. Berdin du enpresa batek ziurtagiria lortu, ala ez. Garrantzitsuena da aitortuta dauden arauak. Eta gardenak izan daitezen. Eta arauek bete daitezen. Hori edozeinek egin dezake soldata bidezko bat ordaintzeko. Egin dateke gurekin edo gu gabe. Baina egin ala, edo egiten baldin badabintza, ni pozik nago. Nire erronka pertsonala da, enpresa guztiek bide hau jarrai dezaten planeta bidezkora iristeko. Eta bide hau da praktika onena enpresa guztiak gender paperra edo genero informea egin dezaten. Arrakalak identifikatzeko eta neurriak egiteko. Tresna bada neurtzeko, konparatzeko eta komunikatzeko aurrerapenak modu sinesgarrien eta gardenean. Eta gainera, gonbidapen bada akziorako. Guk ez baitugu ezagutza arrakalarik, hori dena dakigu, baina jarduera ekintza arrakala bat benetan badugu. Eta bidea 3 fasetan garatzen da. Lehendabizi daukagu ordokia. Hau da, soldata egoera diagnostikatuz eta arrakalak diagnostikatuz ekitatez eta gardentasunez eta maldara iristen gara. Garatu egiten dugu, beraz plana. Neurrak ezarri, urteko jarrepena, komunikazio irekia ondorioen inguruan, eta pixkanaka gailurrera iristen gara. Eta hor, jardunbide egokia partekatuko ditugu eta beste erakunde batzuekin lan egingo dugu benetako berrentasunera iristeko. Enpresa aitortuak, beste Siemens, Energy, Regia, Bikekoa, Islandiakoa, Baiersdorf, ezakit pila bat daude. Denek bide hau egin dute eta beren ikasitakoa partekatzen dute beste enpresekin. Eta nik ez dut esaten dena egina dagoenik, ez, batzuek bidean daude oraindik. Gardentasuna ere gure web horrian, hor ikusten da non dagoen enpresa bakoitza. Sinesgarritasuna eta jarraitutasuna egiaztatuta dago, bermatuta dago. Aditu panel bat dugu nazioartean, benetan aztertzen dutenak begiratu behar dutena. Zer ari diren egiten enpresak. Eta ziurtagiria oso neutrala da, gardena, eta bakarra da mundu osoan. Baina ze gertatzen da ordoki horretan, zabaldi horretan, enpresek
horri diote beldurrasi baino lehen. Zer gertatzen da maldera iritsi aurretik? Beti egiten da analisi zorrotz bat, hor enpresan dagoen soldata egiturari dagokionez. Zerbait entzun dut, baina gutxi, iruditu zait. Azterketa hau egin daiteke Analyticsen laguntzarekin esate baterako. Bazkide askorekin lan egin daiteke. Azterketa egin ondoren, enpresek beren emaitzak aurkezten dituzte eta proposatutako neurriak. Eta ziurtagiri egitea gure esku gelditzen da. Enpresa ziurtatuek gomendioa jasotzen dute jakiteko nola jarraitu, nola bidali gonbidapenak jardunbide egokiak partekatzen dituzten hoiekin. Eta ingurune konfidentzial bat sortzen da. Gutxi barru horri buruz hitz egingo dizuet. Baina begira diezaiogun politikari eta administrazioari, orain. Zuek funtsezko eginkizun bat duzue. Enpresa buruek ordain dezake modu bidezko baten, edo ez. Politika batek sortu dezake esparrua, baina administrazioek enpresek bizia eman behar diote. Enpresak motibatu behar dira planeta bidezko bat sortzeko. Lagundu egin behar zaie, beren aurrerapenak aitortu behar dira, eta horrek aldaketa bizkortu egiten du. Lege bat, azken inork jarraitzen ez duena, ez da ez gertatzen, horrek ez du funtzionatuko. Bide hori ez da zama bat, aukera bat, baizik lidergoa adierazteko eta baita erantzukizun sozialare, eta hori dago enpresak ulertu behar duena. Legeria beti kargatzat hartzen dute, zamatzat hartzen dute, eta hau bestera batera saldu behar da. Administrazio publikoa ere, gidari izan daiteke bide horretan, eta gardentasunez erakos ditzake bere egiturak, hori ez da askotan gertatzen. Eta zer da regresioa? Zergatik da hain garrantzitsua hitz potolo hori, zer gertatuko da orain nire datukin hoxe pentsatzen du jendeak. Ezin bestekoa da soldata berdintasunerako, eta hori islatu behar da enpresaren egituretan. Eta hor, regresioaren azterketa oso garrantzitsua da. Regresioa da tresna estadistiko bat, eta lagunduko digu ulertzen zenbait faktorek nola eragiten duten soldatan. Ari esker, arrakalak antzemango ditugu, baina baita ezkutuan daudenak ere. Aldeak egongo dira, horietako batzuk azalduta daudenak eta beste batzuk ez. Eta hori dana egin ondoren arrakala bat egiten jarraitzen badu, orduan hor alborapen bat egon daiteke. Baina lehenbizi hori guztia jakin beharra daukat, edozein neurri hartu aurretik, ze azterlanik gabe, azterketarik gabe ez dite balio neurriak. Jakin behar dugu non gauden eta norantz mugitu nahi dugun. Adierazleak aztertu behar ditugu, enpresa bakoitzaren filosofia osatzen dutenak. Enpresa guztiek ez dute azterketa hori aldagai berberak erabiliz egingo. Segunda ze aldagai aukeratu, ikusiko dugu zenelako enpresa den gurea, eta adibidez, eskarmentua baloratzen dugula, esaten baldin badugu, baina gero ez badugu hori neurtzen, orduan ez da egia horri balio bat ematen diogunik. Erregresioa ez da soilik gai tekniko bat, tresna bat da, erakundea legeriak eskatzen dion hori betetzeko prestatuko duena. Alemaniako gardentasun legean erregresio hori gomendio gisa txertatu zen, baina nik uste dut derrigorrezko zerbait izan behar duela, bestela ez du funtzionatuko. Baina horrek ez du ezertarako balio, badaude muga batzuk. Eta ulertu beharra dago erregresioak zer ezin duen egin. Ekitatea ez du bermatuko.
aztertu besterik ez du egiten, eta alborapena ez du desagerrarazten, antzematen laguntzen du besterik gabe, eta ez da erantzun edo soluzio bakarra, irudi bat ematen digu, eta hori behin eta berriro errepikatu behar da. Soldata ekitaterako etengabe egin behar da azterketa lan hori, baina hasteko erregresio azterketa hori egin behar da. Lehenbiziko urratsa horixe da. Soldat edo arrakalak antzematean datza. Enpresak oinarrizko lerro bat ezarri beharko du. Nik ez dut ekimen bat eskainiko, edo ez dut egingo bestek egiten dutelako, egiten ari direlako eta, ederra dirudielako, ez behar bat ez dut hori egin beharko, lehenbizi aztertu egin beharko dut. Horrela ebidentziatik akziora pasatuko gara, eta neurri egokiak aplikatuko ditugu. Eta gailurrera iristen diren hoiek arrakala guztiak itxiko dituzte, eta etengabe hobetuko dituzte beraien egiturak. Zigilu bat baino gehiago da. Marka bat bai, zenbait pauso eman izanaren marka bat. Ohitura batzuk aldatzean datza eta aldaketa sustatzea. Eta orain adibide batzuk ikusiko ditugu, enpresa asko konpromiso batzuk hartu dituzte, 3 hiletik behin bilerak egiten ditugu eta enpresa horiek esaten digute zertan ari diren. Eta nahiko anonimoak izaten dira eta beraz nahiko modu irekien hitz egiten dute. Soldata arrakalaz hitz egitea enpresa Europan da enpresa guzti eragiten dien zerbait. 8 adibide txiki ditut. Aldaketa motore garrantzitsuetako bat da gardentasun arau hori. Enpresa guztiak galdezka ari dira ez, baina zer egin behar du, zer egin beharko dut etorkizuen, eta nik ezin dut esan, ze herrialde bakarrak modu ezberdinean edo berera egingo du. Batzuek pentsatzen dute ez dakit benetan argita garbi zer datorren, eta, ez dute zer egingo, ez dakit benetan zer datorren eta hori da itzakiarik onena, ez? Alegia, Alemaniak abian jartzen ez duen bitartean, behar bada aldaketa hori ez da etorri ere egingo, politika hori etorri ere ez da egingo, eta hori nahiko ezkorra da, ez da, aldaketara begira. Baina azten dira, errepaso bat egiten, xehetasunak orain txentzun ditugu, naiz horietan sartuko. Gero, arrakala aztertzen dute. Alegia, ikustea ze alde dagoen emakumeen eta gizonen arteko soldatan. Enpresak ulertzen hasi dira ezinbestekoa dela erraminta edo tresna gardenak erabiltzea. Lokalizazioa, adina, eskarmentua eta abar. Baina zer egin kasu atipikoekin? Ohikoak ez diren postu horiekin, distortzio bat hor daiteke hortik, outlets deritzon horiek. Ze badirudi batzuek bestek baino askoz gehiago irabazten dutela, zer egin horiekin, ez da? Erregresio batean. Helburua da, azterketa justua, bidezkoa eta egokia izatea, baina ez dago egiteko modu bakarra. Gero badago beste gai bat komunikazioa eta informazioa. Gakoa da, ez da? Gardentasunak funtzionatuko badu. Komunikazioa eta prestakuntza ezinbestekoa da, era batera edo bestera. Ez da nahikoa zenbakiak ondo egitea, horiek ondo azaltzen jakitea ezinbestekoa da. Eta nazioarteko enpresak material simpleetan inbertitzen ari da, bideoak beti galdetzen diren, egiten diren galdera horiek eta bar. Managerrak prestatu behar dituztela esaten ari zaizkit, ze lan hori egiten ari denek, gainetik daukaten nagusia dauzkate, eta horiek ez daukate arrastorik ere, eta ez dute gainera arrakala sinisten. Transferentziak funtzionatzen badu, funtzionatuko badu, denek ulertu beharko dute prozesua eta erantzun argiak beharko dira. Beste
gai bat. Etekinak eta erretribuzio totala, baina hori zer da, ba, soldata ez bada. Bai, oinarrizko soldata hor dago, baina orain etekinak edo aseguruak, baimenak, horiek denak aztertzen hasi dira. A+, zer da hori, horrelako gauzak, ez da? Inventarioak egiten ari da, zer honako onurak dituzten, eta enpresa batean 70 dituztela, esan zidaten, harrigarria, eta orduan erabaki beharra zeukaten zeintzuk sartu behar ziren azterlanean eta zeintzuk ez. Ze galdera egin behar dut jakiteko onura hori bidezkoa den ala ez. Ba, adibidez nik denei ematen diedan aseguru horren kosto ezberdina izango da, ba, emakumea dan, gizona, gaztea, erretzen duen, ez duen erretzen. Alegia, hori dana kontuan hartu beharko du. Ze denei gauza bera eskaini nahi diet, bai, baina hori ez zait berdin kostatzen batzuentzat eta besteentzat. Orduan, hor, arrakala oso bitxi bat aterako zait. Beraz, ze galdera egin behar du ziurtatzeko onura hori bidezkoa dela. Ba, enpresa asko kentzen ari dira alderdi hori. Hori ere kontuan hartu behar da. Gero lanpostuen eta soldaten egitura ordenatu egin beharko da, alderatu egin beharko dira horiek guztiak. Eta enpresa zer egiten dute horretarako, ba, taldeak, lanpostu taldeak ondo definitzen ari dira. Eta soldata bandak, 105koak eta 130koak ikusi izan ditut. Eta orduan, bueno, galdetu daiteke zergatik nago goian edo behian, bai, baina zer da banda hori? Zigilu bat baino gehiago, bueno, nolabaiteko ikur bat bilatzen dute baita ere, baina hor zein da erronka? Ba, etengabe mantendu eta hobetu beharko dela, etordu pentsatzen dute, eta hori nola egin dezaketez, elkarrengandik ikasi beharko dute, txikiak handiarengandik eta alderantziz. Eta gero beste arazo bat, datuen segurtasuna, konfidentzaltasuna eta adimen artifizialaren zeregina. Gai garrantzitsuak dira horiek enpresentzat. Bueno, aitzaki moduan ere erabiltzen dira, ezingo dut hori egin, ze, bueno, enago seguru, datu horiek seguruak izango direnik. Adimen gaitasuna gainera aldatzen ari da berdintasuna kudeatzeko orduan. Ze datu kopuru handiak aztertzeko gaitasuna ematen du, edo, bueno, prozesuak automatizatu daitezke, baina muak ere baditu, badibidez emaitzen kalitatea. Datuen araberakoa izango da, hori ere, sartzen ditudan datuen araberakoak dira. Datu historikoek alborapenak baldin badituzte, ba, bueno, ezberdintasun hoiek edo ezberdinkeria hoiek areagotu ditzake, oso ondo aztertu bat dira. Ze adimen artifizialak ez du negoziazio soziala ordezkatuko, lanabes bat izango da, tresna bat izango da, bidean laguntzeko, eta enpresek horri buruz desente hitz egiten dute, gai hoiek ezabaditzen ari daten gabe, eta azkenik, elkarlana, kideen arteko elkarlana, lankidetza. Hemen ikusten dut, elkartzen direnean, hitz egiten dutenean, aurrerapen batzuk eramaten dituzte elkarren artera, ezta? Eta jarduera partekatzen dituzte, esperientziak, soluzioak, irtenbideak eta abar. Erantzunak azkarrago lortzeko edo erantzun berriak lortzeko, ez? Bueno, aspaldiko galdera diren hoien aurrean. Eta ez dute beti trampa berean erori nahi, ez? Beste batzuk egin dutelako bide hori. Elkarlan horrek argi uzten du enpresakoitza bere testuinguria daukala, baina erronkak eta irtenbideak ere antzekoak izan daitezkela, eta elkarrekin ikasten badoaz, aurrera bide bat egingo dela. Ondorio hauek laburbiltzeko, esango nuke, bueno, soldata arrakalaren aurreko borroka Europan bide gogorra da, baina gero eta argiago ikusten da, bueno, arrakastaz egin daitekela jardunbide egokien alde egiten baldin bada, eta elkarlana.
bihar da soldata berdintasunaren nazioarteko eguna, eta bihar esango dute lider berri bat etorriko dela, eta hiruiletik behin, enpresa gehiago ikusten ditut, gurekin bat egiten dutenak. Harritu egiten hau. Ez dute denaren berri ematen segurtasun kontuak direla, eta fidagarritasuna, prozesuen fidagarritasuna bermatzeko. Eta orduan, pixka bat isiltzen dira alde hortatikan. Adimen artifiziala dena iraultzen ari da, eta horri esker azterlan sakonagoak etorriko dira, baina beti gizakiaren begirada behar da hor. Berdinen arteko ikaspenei esker, tendentziak edo joerak aurreikus daitezke, beti ere soldata justiziaren bidean. Ez da nahikoa legerian betetzea, ez taldeak sortzen dituzte, soldata bidezko bat ordaintzeko, eta hortik abiatu naiz, ez da, ze nazkatutan egoen bestelako gauzak entzutea. Egin daiteke, nahi baldin badugu behintzat. Zein da mezua, nahiko argia, soldata berdintasuna ez da legearen aldetiko helburu bat, ez, egin nahi izatea eskatzen duena, erronkak hor daude, baita soluzioak edo irten bideak ere, eta enpresen pausoi esker etorkizuna bidezkoagoa izango da, eta berdintzaleagoa izango da. Eta etorkizunera begira jarriko gara. Existe la brecha de conocimiento, ya se lo... Ez dago ezagutza arrakalarik, baizik eta ekintza arrakala. Badakigu zer egin behar den, baina orain tokatu egiten zaigu egitea. Prest gaude gaur egungo lege eskakizunak betetzeko, ziurtagiriarekin edo gabe. Beraz, planeta justurantz joan behar dugu, eta maldan ez dugu nekatu behar. Gozatu behar dugu zeru oskarbiaz, planetan osoan. Administrazio publikoak eta politikoak aukera du aldaketa hau lideratzeko enpresak motibatuz eta publikoki aitortuz aurrerapena. Sektoren arteko kolaborazioa, besteak beste funtsezkoa da soldata arrakalarekin behin betiko bukatzeko. Gaur, hemen Bilbon, etorkizunari begiratzera gonbidatzen zaituztet, ausardiaz aldaketa bideo honi ekiteko. Enpresa guztiak motibatzeko zuen eskualdetan eta enpresetan aldaketa hori egin dezaten. Ez baita ekintza bakarrarekin lortuko. Eta lege bakarrarekin ikusi ditugu mordoale. Lortzen da denek politikatik eta enpresatik kolaboratu egiten dugunean eta elkarrekin ikasten dugunean gardentasuna ez da bakarrik baldintza bat, baizik eta aukera bat aldaketa lideratzeko. Behin esan dut eta errepikatuko dut, Islandiak erakutsi zigun legea dela hasiera. Baina kultura da bidea. Eta amaitzeko, gida txiki batekin utziko zaituzet aldaketa hau egiteko. Ez da kasualitatea, genero berdintasuna izatea garapen jasangarriaren zazpi helburuetako bat. Eta nazio batuek lortu nahi dutenak, 2030erako soldata berdintasuna, ez da bakarrik soldata bera, lan berarekin balio bera duenean, baizik eta bermatzea aukera berdintasuna, bai bizitza pribatuan, bai enpresa bizitzen. Denei ordaintzea ekitatez, horrek esan nahi du sozialki modu iraunkorrean jardutea. Guretzat FPI bidea abian da. Gu epiken kide gara duela hasiera bertatik gu izan ginen lehenengotako organizazioa 2017an sortu zanean. Lortu genuen estatusa, ekosoken estatusa, nazio batuen aldetik, eta ziurtagiri hori lortu genuen, arro sentirazten gaitu, hasiera baten etzelako ezer, eta pandemiak denbora eman zigun gainera hori egin ahal izateko, baina zer egiten dugutako bakoitzak egunetik egunera? Hau da, gardentasunaren suziriak azkarrago aterako gaitu egora honetatik. Zer egingo dugu, goratu behar dugu gardentasuna ez dela denek gure nominak edo zientoketan zintzilikatu behar ditugunik. Batez ere esan nahi du bermatu behar dela, denek
arau berekin jokatzen jolasten dutela. Eta denek ezagutzen dituztela, hau da, joko garbia da, futbolean bezala. Only fair play is fair play. Hau da, joko garbia nahi dugu, egin dezagun joko garbia, baina gardentasunak ere esan nahi du diruaz gehiago hitz egin behar dela. Eta gure bizitza pribatuan, gure bikote harremanean, familia basortzen dugunean, eta senideak zaintzen ditugunean, garagardo bat hartzen ari garenean lanaren ondoren, edo norabide zuzena markatu nahi dugunean, elkarrizketa batean. De que estamos hablando Badakegunean zeri buruz ari garen hizketan, benetan jakingo dugu ea ekin dugun benetan, jardun dugun, eta ea zer belortu dugun. Bestela, soldata arrakalak estatistikoki neurgarria izango da, baina ikus ezina, kasu individualetan nahi dugunare galde diezaiokago, baina aditu guztiak ados daude gauza batean. Berdintasuna nahi baldin badugu soldatetan, behar dugu batez ere gardentasun gehiago. Zer egiten egingo dugu? Dirua hitz egin, alik eta aldi gehienetan eta alik eta pertsona gehienekin, familiekin, pertsonekin, behin eta berriz errepikatzen dut. Animatu zure enpresa, denok ordaintzen gaituzte, animatu enpresak bere soldata egiturak errebisatzea eta ordainketa bidezko bat bultzatzea eta aukera berdintasuna. Naiz eta sindikatuak izan, oraindik ere azterketa egin behar dute, hori oso ona delako, baina ez da 100%. Gardentasuna bermatu eta ziur egon, enpresa buruak ez daudela arro egiten dutenaz besterik gabe. Amerikarrik esaten duten bezala, it's all about money, honey. Hau da, dena dirua besterik ez da. Gogoratu, dirua, ez dela bakarrik ordainbide bat. Hau da, indarra da, almena da, boterea da, dirua hitz egiten dugunean. Dirua da zure bidea independentzia ekonomikora. Ez du hainbeste askatasuna ematen independentzia ekonomikoak bezala. Nire lagun batek esaten dudan bezala, ez dago zure txampaina ordaintzeko modua izatea, baino gauza hoberik. Horrek esan nahi du, ez duzula zertan arrazio ekonomikoaren mende egon behar, baizik eta zure erabakia garditzakezula, eta negoziatu eta bizi plan individualak egin, emakume gisa, bikote gisa eta familia gisa. Beraz, joka dezagun orain denok, hautsi ohiturak, aldatu ohiturak modu bidezko batean bizitzeko, eta Heart planetan ikusiko dugu elkar.